egunetik, eta kontaktuko digun gaia da, enpresetako batzarrak eta bilerak euskaraz egiteko estrategiak. Hurrengo 15 minutuak zuriak dira. Bai, entzuten da, ezta? Lehen da bizi eskerrik asko antolatzaileei, hemen bildu zaten guztioi, aukera hau ematiarren. Espero dut, zuen espektatiba betetzia, hitzaldi honek. Azken finean, nik uste dut, gaur hemen bildu garen gehienok, geure agendak bieraz beteta izaten ditugula, eta bai geuk, eta bai geure bezero edo hornitzaileok, ezta? Alde horretatik, bai euskara normalizatzeko garaian, enpresa batian bilerak, nire ustez bere biziko garrantzia hartzen dutela, ezta? Zuetako askok, pentsatzen dut, izango dituzuela bilera batzuk gidatu biharra, beste batzuetan entzule bezala egongo zeate, baina, azken finean, bilerak gure eguneroko gia dira, ez? Gai honi buruz hitz egiterakoan, ez nuke nahi sartu bilera moten inguruan teorizatzen, gehiago nahi dizueta aurkeztu dinamika bat, azken finean iruditzen zaidana ez bilera guztietarako, baina bilera askotarako baliagarria dena bertako erabilera sustatzerako orduan, ezta? Eta, nolabait, bai kontuan hartu behar degula bileretan eragiten hasten garenean, bilera horiek ze ezaugarri dituen, edo bilera baldin bada gidari batek nolabait hitz egin eta gainerakoak entzuten dutena, bertan eragiteko modu desberdinak izan ditzakegu, izan aldi bereko itzulpen zerbitzuak, izan ahozkoa eta idatzizko formatuekin jolastea, ni orain euskeraz ari banaiz, transparentzia erderaz jartzia, alderantziz, eta izan baita ere lankide baten laguntza bilatzia, nolabait gai bat euskeraz landu ahal izateko, ezta? Pasatzen da askotan, gidariak euskeraz jakinez, eta taldean hitzartuta bere taldekide batek gai bat euskeraz lantzen laguntzia, ezta? Alde horretatik, eta bukatzeko puntu hau baita ere, nolabait badauzkagu partaide finkoak diren bilerak, eta aldakorrak diren bilerak. Azken hauek izaten dira normalian eragiteko zaienak, taldekide aldakorra dauzkagunean, normalian bertako ezagutza ere aldakorra izaten da, eta horren arabera neurri batzuk edo beste batzuk planteatu behar ditzakegu. Orduan garbi dagoena da, gaia ez dela estankoa, dinamikoa da, asko mugitu behar da. Ezin da hartu erabaki bat gaur eta pentsatu iraungo duela urte bete erabaki horrek. Baina badago puntu bat garrantzitsua dena nire ustez eta remarkatu nahiko nukena da ezagutzaren aspektua. Ezagutza askotan pentsatzen dugu bilera batean lanketa hau egiteko nolabait bertako partaidietako 3 edo erdalduna baldin badira eta ulermen mailarik ez baldin badaukate, bilera horretan ezin dela ezer egin. Bilera hori erderaz izango da, bai ala bai. Ni nator hori gezurtatzera, hori ez da hola. Praktikan, badaude, esperientziak, kidiak gidaria bera erdalduna izan da, bilera horretan euskararen erabilera 25% ingurukoa suertatzen dana. Gauk, enpresan, aholkularitza eskaintzen dugun enpresan, bazegoen fabrikazio buru bat, erdalduna bera, ulermena ere hortxe biliko zen, bere lankide bileretan, eta lankide bileran kidiek ere batzuk ez zuten ulertzen, nolabait, erabilera zebilen 25% inguruan, gai bat euskeraz lantzen zuten beti, eta horretarako zer egiten zuten, bidaltzen ziguten guri gai horren itzulpena, eta bilera horretik tabloietan jartzen zuen, erderazko testua, eta bileran berak edo irakurtzen zuen, edo iruditzen bazitzaion oso zaila zela testu hori irakurtzia, lankide bati laguntza eskatzen zion. Gai horren inguruko eztabaidan euskera erabiltzea lehurra zen, lehurre edo hitzartua zegoen. Bilera deiak, aktak, transparentziak, horrekin ere jolasten zuen. Orduan, bazen bilera bat, non gidariaren ezagutza oso baxua izan da, euskararen erabilera 25% ingurukoa zen. Duain, eskatuko nizueke baloratzeko, zer emango zenioketen inportantzi gehiago. Faktore horri, edo euskaldunez betetako ekipo batetako lankide bileratan 160 izatia euskararen erabilera.
zerk ematen dizuezuei normalizazio bidean sentsazio hobea. Bat gogo eta hori, nolabait konturatzeko ezagutza zenbaterainoko izan daiteken importantia da, ezta? Beste aspektu bat bileretan eragiten dugunean bada nolabait aurretik ze kultura dagoen. Eta kultura sari garenean izan dezaken norbanakoaren kultura taldearena edo erakundearena, ezta? Maila zigotzen. Norbanakoaren esaten dugunean, izan daiteke nolabait nire portaera beste esparru batzuetan zein izan den, ezta? Bilera horretaz gain beste aspektu batzuetan nik nola jokatzen dut euskararekiko ze kontzientziazio maila dakat, bileretan zein izan da nire jarduera orain arte, euskaraz egin denetan, nire saiakera zeintzuk izan diran, eraberian taldean, ezta? Nire talde honetan, bilera garatu nahi dudan talde honetan, eginda aurrelanketarik, ikusi da gaia aztertu da, bere horretan, talde honek bestelako esparruetan badauka euskara eragiteko dinamikarik. Guzti hori kontuan hartu behar dugu zerotik hastia edo nolabait garapen fasen batean dagoen talde batekin lana egitea desberdina delako, ezta? Eta azkenik erakundia. Erakundearen kulturari buruz ari garenean, kontuan hartu behar dugu, ia erakundiak baote daukan euskara planik, nolabait zehaztuta dauzkan irizpide batzuk bileren funtzionamenduari eragingo diotenak, beste alorretan baote daukan dinamikarik, nolabait, eta batez ere, eta importantean nire ustez, dinamika honek, bileren inguruan eragiteko dinamika honek, ze babes daukan erakundearen aldetik. Erakundearen organo erabakitzaileetan eta dinamika hau babestu da, ikusi da, honek zertarako balio du. Azken finean, gidari, kontrako jarrera daukan gidari bat, eta ez du zertan erdalduna izan, ez euskalduna ere izan daiteke, kontrako jarrera daukana, ez nago ezagutza aldetik, jarrera aldetik nabil, kontrako jarrera daukan pertsona hori aktibatzeko, askoz ere errazago izango zaigu, nolabait erakundean baldin badago korronte bat hau sustatu, bultzatu eta babestuko duena, edo baldin bada gauza puntual bat eta teknikariaren lana baldin bada pertsona horrekin negoziatzea, ezta? Horrek normalean frutu txikiak ematen ditu, eta aldiz baldin badago korronte potente bat, errazago izango da pertsona hori aktibatzea. Eta ez dugu guk aktibatuko du korronteak berak. Alde horretatik pixka bat, lanketa egiten dugunean kontestu hori irakurtzia importantia da, jakin behar dugu nun ari garen lanean. Erakunde mailan gaudenian lanian beti iritsiko da momentu bat galdetuko digutena, eta niri honek zertarako balio dit. Niri honek bileretan euskaraz egin nahi izate honek ze balio erantzi ematen dit, enpresari. Eta hemen bota dira ideia pila bat, lehendikan ere, eta bat izan daiteke eraginkortasunarena. Nolabait bilera batian bertako kideek baldin badaukate beraiek hobekien defenditzen diren hizkuntzan hitz egiteko aukera, bilera hori eraginkorrago izango da. Hori saldu dezakegu. Saldu dezakegu baita ere ingurunearekiko nolabait koherentzia bat mantendu behar hori, ez? Aipatu dugu lanbide heziketatik, geroz eta ikasle gehiago datoz lanera, aipatu da datua baita ere 10-tik 6 euskeraz lan egin nahi duela, eta nolabait horri erantzuten dio, ezta, dinamika honek. Orduan, hori ere gure diskurtsoan sar dezakegu. Sar dezakegu baita ere nolabait pertsonen kudeak eta ikuspuntutik dinamika honek bultzatzen duela elkar entzuten ikastia. Bultzatzen du parte hartze kultura bat. Azken finean, guk hartzen baldin badugu bileretan euskara erabilera areagotzia helburu soil bezala, eta markatzen badugu 80% behar izan, aurreko bi argumentuek balio dezakete horretarako, eraginkortasuna, inguruarekiko koherentzia mantentzia, baina beste honek ahalbidetzen digu nolabait saltzia ez helburu bezala, bitarteko bezala baizik, ezta? Bitarteko bezala beste gauza batzuk garatu ahal izateko. Garatu dezakegu bileretan euskararen erabilera areagotzeko dinamika hau, saldu dezakegu, esan ez, balio duela pertsonen arteko elkar ulertze ohitura, dinamika, parte hartze bat sustatzeko.
gaur egun oso modan dago, gizabalidetatik sustatzen den kontu da, ez espreski euskararekin lotua, gu lotu dezakegu. Eta azkenik, bitarteko bezala ulertzen badegu, bai iruditzen zait, importantea dela ikustea beste alorretan, normalizazio prozesu batean malin badago enpresa hori, beste alorretan eragiteko baliagarria dela oso. Hau da, ezagutzan, erakundetzian eta motivazioan. Lehen aipatu da, eta egingo du Lehen aipatu da, eta egin dugu salto egingo den momentu batean, nolabait, zu Mikel ere aipatu duzu, ezta? Gizartean oso zaila dela gizarte oso bat motivatu eta gero ekintzetan hastea, ezta? Ekintza beraiek egiteak motibatzen dituela. Bilera batean, ezin dugu lehenengo motivatu euskalduna, egin dezakegu, lanketa hori egiten dugu, eta gero eskatu euskaraz egiteko. Euskaldun horren motivazio handiena izango da berak ikustea euskara bilera horretan ere erabilgarria dela, erabiltzen duela, praktikoa dela. Nolabait hor dago bi aspektu hauen arteko jokoa, bai? Helburu bezala guk landu dezakegu erakundetzia, eta erakundetzean irizpide batzu jarri, bilerei eragingo dietenak, landu dezakegu motivazioa telp saioen bitartez, gidariekin hausnarketa saioak eginez, erdaldunekin dinamika batzuk sortuz, landu dezakegu ezagutzak, iren ezagutza, informazioen bitartez, nolabait ezagutzatik erabilerako salto hori bideratu dezaketen informazioak, baina bitarteko bezala lantzen dugunean hori da lortuko duguna, ezta? Erakundetziari beria diskurso berriak garatzeko erraztasun handiagoa daukagu. Errazagoa da testu batean hizkuntza politika bat idaztea jada egiten denari buruz, egin nahi denari buruz idaztea baino. Bileretan erderaz balin badago, zaila egingo zait idaztea bileretan euskaraz egin behar da hau. Oin, bileretan jada euskaraz egiten badut hau hori idaztea errazagoa da. Edo ezagutza bultzatzeko eta esatzeko. Eta hor bai sartzen dira funtzio propioan kontuak. Euskara utxian baldin badaude atal batzuk, ez da inposizioa. Erdera utxian beste atal batzuk egongo dira, edo dena da inposizioa, berdin da. Gauza da, behar ditugula kitzikatze elementu batzuk. Xaxatuko dutenak, ez agian formazio plan integral batean sartuko dena 10 ordu euskaltegian. Nahiko izango du kontzeptu batzuk ikasteko, ideia bat egiteko, gai horrekiko arrimu bat sortzeko, xaxatze bat behar da funtzio propioan alde horretatik, eta hori lortu dezakegu dinamika honekin. Alde horretatik, elkar elikatzen diren kontua dela garbi dago, erakundetzea erabilera motivazioa, elkarri eragiten diete, epe motzian helburua dena erabilera sustatzea bileretan, epe luzera bitarteko bihurtu daiteke normalizazioan gainerako esparrutan eragiteko, eta baita ere iruditzen zait dela oso adierazle importantia esango diguna erakunde horretan normalizazio mailan nun dagoen. Erakunde batian baldin badaukagu aukera bileren 97an nahi duenak euskaraz egiteko oso adierazgarria da normalizazio ikuspuntutik. Adierazle importante bat izan daiteke bileren, ezta? Eta bukatzeko orduan nahiko nituzke aipatu dinamika honek funtzionatu dezan 4 giltzarri edo kontuan hartu beharreko 4 aspektu. Eta 4 aspektu hauek izango liake bat progresibidadiana. Progresibidadiana aipatzen dugunean da bat adierazleena, ezin dugu pentsatu bilera batian erabakitzen denean gai bat euskaraz egingo dugu eta horrela mantentzia 4 urte, izan behar da progresibidade bat, progresibidade hori adostu izan behar da, baina markatu behar da nola baiteko dinamika bat, ez da izan behar zerbait estankoa, geldoa, bestela usteldu egiten da eta usteltze horretan motivazioa ere bera doa. Mugimendu hori eman daiteke ez gai kopurutan, gai motatan be bai. Oain gai bat lantzen da eta askotan hasierako erabaki izaten da gai oso erraxa lantzea euskaraz, zailtasun handirik gabekoa, hori mugitu beharra dago. Landuko dugu gai bat, baina landuko dugu aspektu ekonomikoa euskaraz. Eta horrek emango dio nola daiteko mugimendu bat. Ez dira izan beti pertsona bakarra garatuko duena gai hori, aldakorra izan da dira, eta konstantzia, lehen ere aipatu da, en la selva, atención y presencia constante. Bileretan bai, atención eta presencia constante. Hori bat. Bi, joko arauak kolektiboki adostea. Hau ezin da esan, bi euskaldun kontzientziatuenek
adosten duten kontua. Hau taldean hitz egin behar da, eta jarri behar dira taldekide guztien espektatibak mai gainean. Jarri behar da zer lortu nahi dut nik honekin, bai? Nola nago ni gustora, ez nago komodo, gaur egun daukagun egoerakin, eta lortu nahi dudan hori lortzeko ze emateko prest nago. Eta hori izan behar da denon erabakia. Adostasun batetara iritsi behar da. Posible da gure espektatibak hemen izatea eta adostasuna hau izatea. Baina adostasuna balin bada kolektiboa eraginkorrago da. Pausuz pausu poliki guazenean eraginkorrago da. Pertsona bat aldatzea nahiko dalako, adostasun hori kolektiboa ez balin bada denak hankaz gora erortzeko. Orduan, batetik espektatibak mai gaineratu eta konpromisoa desberdinak izan daitezke. Euskaldunak hartu dezake konpromisoa, euskaraz egingo ditut gai hau gau, baina ulermen maila daukanak hartu dezake konpromisoa euskaldunari burua joan da erderarako joera etortzen bazaio, nik ekarriko dut euskarara. Esango diot, segi euskaraz ulertzen dut eta. Edo erdaldunak hartu dezake konpromisoa, ulertzen ez dunak hartu dezake konpromisoa, bale, nik gai honetan ez dut trabatuko, utziko dizuet euskaraz egiten, baina aurretikan pasan den informazioa, eta landuko dugu beste modu batean. Konpromisoak mila dira. Ez dago euskaldunaren bakarri bilatu behar. Lanketa egin behar dugu guztiekin. Ze pasatzen da, lankide bat aldatzen denean, eta demagun erdalduna datorrela, talde horretara. Bueno, normalian, ze da joera. Talde guztiak men egiten dio kide berriaren beharrei. Erdalduna naiz, yo no entiendo, a mí atormen en castellano, que si no me levanto y me voy. Hori pasatu izan da. Ezta? Orduan, bueno, importantia da, kide berri honek ikustia ze adostasun zegoen lehendikan. Hemen jokoaro batzu daude, guztion artean adostu dugu hau, eta ez dizugu eskatzen zu gurera moldatzea. Eskatzen dizugu zu gurea kontuan hartzea. Guk zurea kontuan hartuko dugu. Zeintzu dira zure espektatibak? Zer nahi dezu lortu? Iritsiko gara adostasun berri batetara, baina izan konstiente lehendik zertzegoen nora joan nahi dugun eta zer esfortzuari garen egiten guztiok. Zuk zer esfortzu egingo duzu. Elkarrizketa hori eman egin behar da. Claro, elkarrizketa hori efektiboa eta bideragarri izan dadin, ezin dugu utzi bilerako kide guztiak horrela nolabait aholkularitza zerbitzu hori eman behar dugu. Aurretikan egin behar dugu lanketa bat, egon behar gera gidariarekin, egon behar gera kidiekin, eta pixka bat diskurso maila ere landu beharra daukagu. Eta ondoren ere bai. Esperientzia txarra dano dauzkagu, eta esperientzia txarrorekin nolabait ikasiko dugu eta aplikatuko dugu beste modu batetara. Ezin dugu esperientzia txarra delako eta horrela mantendu arazi beti. Kontxibitxo batian bat altxatu eta esan zuen, bueno, si vas a erren euskera, jo me voy. Aldatu zuen islariak erderara pasazan, horrekin ze, bueno, bale, hor erderara pasazan, baina gauza hor gelditu zen eta hortik aurrerako kontxibitxu guztiak erderaz jarraitu zuten, ez. Hortik ikasi dugu, tipo horrekin hitz egin, bidariakin adostu, gai honetan ez trabatu, urrengoak badoaz, gai bat euskeraz. Pixka bat, elkarrizketa. Legitimidadianera ere esan da behin baino gehiagotan, eta pixka bat bai importantia da erakundeak dinamikari ematea legitimidade hori, nolabait babestea, lehen aipatu dutuna arrazoiagatik, eta dinamikak euskarari ematen dio legitimidade bat. Ez da, honek euskarak ere balio du zuzendaritza batzorde bat euskaraz egiteko. Batzar nagusi bat, bazkide guztiena euskaraz egiteko. Egiten dira. Itzulpen zerbitzuekin, badaude baliabideak egiten dira. Aipatu da lehen ere bai, ezta? Eta azkenik, bukatzeko, bai iruditzen dena oso importantea, mentalidade positiboa. Ez pentsatu inoiz, bilera batean ez denik ezer egin. Bilera guztietan egin daitik ezer egin. Eta igual izango da elkarrizketa bat mantentzia. Eta hortik ez da aterako furtu handiri, baina elkarrizketa bat mantendu da. Eta hori izango da pauso txiki bat, biharko pausuen oinarri izango dena. Egin dezakegun okerrena da, pentsatzea, adierazle honetaren ez iritsi eta atzera noa eta ez. Beti positiboki pentsatu. Pentsatu importantena dela gaizerrendan edukitzea euskera, kudeak eta barruan edukitzea euskera. Eta horrek poliki emango ditu fruituak. Naiz eta adierazlean beraka egin kanpo faktore bategatik, etorri direlako bi erdaldun, baldin badago hor, posible da. Baldin badago gaizerrendan, hitz egin behar du gai honi buruz, enpresako
gestio kudeaketa ereduan baldin badago lankide beretan antolaketan hitz egin behar da euskararen erabilera buruz, ja zaiena egin dago. Gaiari buruz hitz egin, serioski hartu, baina aipatu da askotan. Alde horretatik, bukatzeko, nire ustez, badela helburu duin bat, gizarteari begira, eta bitarteko eraginkor bat, beste esparruetan eragiteko. Eta ez bien arteko ze horretan kontuan hartzeko. Biak hartu behar ditugu kontuan. Bitartekoa dela eta helburu dela. Lagunduko dugu izugarriak. Beste galdera edo balin badau, ez da gitartegi dago, no? Eskerrik asko.